Bueno, hemen txegaude berriro ere beste txapa txorra bat entzuteko, eta gaurkoan Garagardo buruzkoa, dela pare bat aste edo hiru laugarren jaia izan genuen, eta gaurkoan nik uste ondo legokeela Euskal Herriko Garagardoaren historiari buruz hitz egitea. Eta hortatzen saiatuko gara, hemen apunteak eta bildu ditut, eta horiekin saiatuko gara ziurrenik ere aspektu asko argituko digun histori hori ezagutzera. Eta lehenik eta behin esan beharra dago, Garagardo kontu hauek eta nondi datozen. Eta hortarako ere, beti ere, hitz egin behar dugu penintsulan, Garagardo kontu horiek eta hasten direla guk dakigula, industrializazio garaia. Honek zerikusia dauka baita, Lager izeneko Garagardo familia nola ekoizten zen. Ze Garagardo hau eta Alemanian bertoko klimanengatik eta klima hotza denez karakteristika finko batzuk zituzten eta horietarako hotza beharrezkoa zen. Eta horretxegatik beste lurralde beroagoetan eta Mediterraneo ingurua horixe dugu, industriarekin batera agertuko dira. Horrek ez du esan nahi, eil estiloko Garagardorik ez zela egiten noiz baiten bai Euskal Herrian, bai eta Espainiako erreinuan, bai eta Frantzian, inguruan ditugune herriak aipatzearren. Baina, ezagutza handirik ez dugu horien inguruan. Garagardo, tankerako Garagardoak Bilbora ekarri zituzten lehenengo Garagardo zaliak, eta hauek ohikoan belgiarrak izaten ziren, edo flandiarrak. Eta, Belgikako portuekin Bilbok bazuen erlazio komertzial hori, Gantetik eta asko etortzen ziren Bilbora, printzipioz, Belgikatik Bilbora bidaiatzen zuten marinel belgiarrei euren alkohola suministratzeko. Antza, haurak igual ardo kontutan eta edo ardorik ez zuten oso gustok izango, eta beraiek nahi zutena beraien Garagardoak ziren, eta horretxegatik hasi ziren Bilbo aldean, Bilboko portuan, edo Bilbo hirian, lehenengo ardozale edo ardogile, Garagardogile, Belgikar haiek kokatzen. Eta, horretako esan dudanez, errogunean duztuko herrikotarrena dagoen tokian egon zan, ezen izan bakarra, eta zenbaitzu fabrika ditugu hor, fabrikako matxoen artean, santzua ditugu, Santa Maria la Egipziaka eta horrelako izen kuriosoa zituztena, baina esaten dizutena. Azkenean zan, kanpotarrei eurien edaria zerbitzatzeko. Eta ja pertokotzen denean, Garagardoa, izango da 19. mende hortako azken aldera eta 20. mende hasieran. Justo prozesu edo industrialetzarekin erlazionatuta, zelen aipatu dugunez, Europa sortik barraiatuko diren Garagardo hauek Lager itxurakoak edo familiakoak izango ziren, eta normalean prozesu industrialak behar zituzten, beti ere erlazionatuta baitzeuden temperaturarekin eta temperatura basuekin, beraz, behartzen hotza sortzeko tramankuluren bat. Tramankulu hori antza denez, 1850 hamarkada aldera frantziar batek asmatu zuen, eta hortik hasi zen jada, 19. mende bukaeran, iraultza bat izango zen industri berri bat. Eta industri berri hori izango zen,
ez bakarrik garagardoa laguntzen zion bai eta izotzaren ekoizpena, eta bai eta freskagarriena. Beraz, 3 produktuak, garagardoa, izotza eta freskagarriak batera agertuko dira, bai Espainiako erreinuan eta bai noski Euskal Herrian bertan. Gerora, nortzuk izango ziren fabrikoiek kudeatuko zituzten pertsonak? Ia garagardo zalea etzen Europa hortan gertatu bezala, eta bai eta Estatu Batuetan gertatu bezala, gehien-gehientsuenak alemaniarrak izango ziren. Alemaniarrak, austriarrak edo alsaziarrak. Alemaniaren sorkuntza justo 19. mende bigarren erdi hortan. Alemaniaren osaketa prozesua zuzenduko da, eta beti ere halako prozesu historikoak ez dira bat ere paketxoak izaten, eta askok euren herriak, euren zonaldeak utziko dituzte beste leku batzuetan pakea eta lana topatzeko. Eta horretxegatik ere, bai Espainia mailan eta bai Euskal Herri mailan, lehenengo fabrika hauek eramango dituzten pertsona izango dira, esan dudanez, abizen teutonikoen jabeak. Bai Donostian, Kutz izeneko bi anai, bai eta Bilbon, nahiko ezaguna dugun Schumann izenekoa, Cervezas La Salve, Cervezas La Salve sortu zuena, ez da guztiz zuzena, baina hortan utziko dugu. Eta, beste abizen oso ezagun bat Euskal Herrian, eta ez bakarrik garagardoarekin ja ez dugu erlazionatzen dugu, bai freskagarriekin eta bai sopa deshidratatuekin, sopas nor, kener, familia hori ere, gorka kener, eusko, zean da, eusko? Gaur egunean bildun daudenez, Euskal Alkartasunako dirigente hoia edo, horren Katalunia aldean dago, horren familia, bera gaztetan eta gitarritarekin ibiltzen zen hipian eragiten, baina berez, bera familia diruduna dauka. Askotan hipiek eta horrelako ascendente familiarrak esaten dituzte. Hipi ezateko beti ere, oberena da koltsoi familiar potolo bat izatea. Bestela pagabundu bat zara. Eta horrek ez dauka ekarzi handirik. Baina, esaten nuenez, gaur egunean ez dugu garagardoarekin erlazionatzen, baina, esan dudanez, kas fabrika emblematikoa, familia berekoa zan, eta naiz eta garai baten, familia bera, bi adarkadura sortu zituen, bata Cervezas Vitoria izan zena, eta bestea, kas fabrika egin zuena, gerora kas mantendu zen, eta bestea desagratu egin zen, eta abizen hori garagardo mundutik eta ahaztu egin genuen. Eta gero baita ere, hemen excepzioa edo, Iruñan izango dugu, eta bertan bai, bertako jauntxo batek iraki zuen lehenengo garagardo fabrika. Eta esan barra dago baita, 19. Bukaera hartan eta 20. mende hasieran, edari mota hauek kontsumitzen zituzten pertsonak, etzen herria, ziren beti eliteak. Alfonso XIII hasita, bertoko burgeseria eta noblesia guztian biarritzen eta Donostian biltzen ziren jauntxo eta errege eta burgez guztiaiek ziren kanotie izeneko txapela edo buruko bereziarekin ura izotzarekin freskatzen zutena eta freskagarriak karbonikoarekin hartzen zituztenak eta garagardoa hartzen zutenak. Beraz, esan behar dugu, garai batean sortu zela eliteen edari bezala. Eta, errixumea jarraitzen zuela, hemen Euskal Herrian sagardoakin,
edo ardoarekin, euren ohiko kontuak eta eramaten. Eta, bueno, horiek izango dira hastapenak, hemen Euskal Herrian. Gero, ja, fabrika bakoitzak bere, hauek esanguratsuena dira, egon ziren listado badaukat hemendik, egon ziren gehiago, baina, bueno, hola, lehenengo puntzada bat ematearen, hauetxek izango dira aipatuko ditudanak. Gero ja, handik aurrera, krisi garaiak bizituko ditugu, Espainiar iraultza adibidez, Espainiar iraultza, jakin ez badakizue, ohikoan, Espainiko guda zibila esaten zaion horri deitzen diot, nik, seperez, guretzako eta niretzako eta beste askonentzako, iraultza bat izan zen, eta beste asko bezala, iraultza ez garaitu bat. Guda zibilik eta nik ez dut lako zerik eta ulertzen. Iraultza, Spanish Revolution. Eta hori anglosajo horiek eta askotan aipatzen dute konflikto hori. Bueno, esaten nuenez, gero ja, 50, 60 hamarkadan, guzti hauek ere, pixkanaka, Spanish Revolution eta gero, hasiko dira berriro ere, euren produkzioa eta zabaltzen, gutxi gora bera, Espainia, Europako merkatu amankomunean sartzen den hortar arte. Eta hortik aurrera, hasiko zaigu beste epoka nahastu bat, interesak eta kapitalak eta batzuk besteak jaten eta ez bakarrik garagardo fabrika, baizik eta garagardo fabrikak erosiko dituzte beste kapital batzuk, Danonek eta horrelako kontuak eta izango dituzte, eta pixkanaka berezkoa Estatu Espainolan zegoen garagardo fabrika propio horiek desagertzen joango dira, eta orduntxe agertuko zaizkigu lehenengo multinazionalak. Lehenengo ziurrenik Heineken izango da, gainera, Euskal Herriko azkeneko garagardo fabrika erosiko zuena. Eta hau, Federico Kutzen, Keller famatua egiten zuen Aranoko fabrika bere izango dugu. Lehenik Kellerri La Cruz del Campo erosi zion fabrika, eta gero ja La Cruz del Campo Heinekenek La Cruz del Campo erosten duenean, La Cruz del Campo, erosten duenean, ja Heinekenen eskuetan gedituko Aranoko fabrika, eta bertatik atera ziren, Euskal Herrian ikustu ziren azkenengo garagardoak. Eta arrezkerostik, eta honetxe nuke jakingo, ziurrenik noiz amaitu zuen produkzioa Aranoko fabrika horrek, hemen Bilbaon ere, azkenengoa Cervecera El Norte izan zen, eta ura ere, ura ere, bagotxe, 80. hamarkadan inguruan desagertu zen, eta Aranokoa 1983an erosi La Cruz del Campok, eta fabrika 2009an itxi zuten betiko. Eta 2009tik ez dago garagardo euskaldunik. Ez bada noski, laugar bezalako enpresa txikiek egiten dutena. Horrek zer esan nahi du? Horrek esan nahi du 18/67 eta Keller eta Cervecera del Norte eta La Salve eta guzti hauek ez direla lurralde elkargo autonoman, Nafarroan, ez da iparralden egiten. Danak dira, kanpoko markek erositako izenak, hau da. Keller adibidez,
zera, Dan fabrikak erosi zuen marka bere izena, eta ona ekartzen dutena Katalunia aldetik edo batetak inondik eginikoa den. Baina ez dago fabrikarik Euskal Herrian, olako produziorik eta egiteko kapasa denik. Berdina gertatzen da, oro lujo, garagardoarekin, aspaldiko zerbezera del norteren produktu ezaguna zen, eta damek erosi zuen nolabait ere La Salveri kompetentzia egitearren, eta La Salveri zergaitik, La Salvek asko pentsatutuko zuen bertokoa dela Bilbaon fabrika dutelako, baina Bilboko fabrika oso txikia da. Eta Bilboko fabrika horretan ez dut egiten, normaletan tabernetan eta edaten dugun garagardo zurbila edo tostada. Hoiek, Burgoseko, ez dakitnik, baina, logikoa litzateke, Burgoseko, San Miguel Mao konglomeratuaren fabrikan egiten dira. Ze ez dago, Bilboko fabrika horretan ezin dezakete egin, kontsumitzen den garagardo guzti hori. Beraz, Bilbon egiten dutena dira, beltzak eta normalen jendeak ez dituen ez ditu ezagutzen, eta aspaldin adila La Salve marka Mau San Miguelek erosi zuen, beraren produktu Euskal Herrian sartzeko bertokoa izango balitz. Beraz, hori, pentsatu, La Salve edaten duzuenean, San Miguel edaten ari zaletera. Ez dago beste konturik. Eta lehen ere, txosnetan adibidez, zeinek zuen txosnetako kaineroen jabetza, San Miguel, kontratu gainera potolo bat, naizta, printzipioz txosnea horiek, baina ez dakit nik horrelakorik, inoiz San Migueli norbaitek esango dion, dirua nori ematen zion, baina hori beste kontu batzu dira. Eta esaten nuenez, lehen kontratu hori izan bat zegoen San Miguelekin, eta gaur egunean berdina mantentzen da. Gertatzen dena, San Miguel saldu ordez, La Salve saltzen dutela, baina La Salve esaten duenez, San Miguelen eskumenekoa da. Eta, horren arira, esaten genuenez, artisauak, telefono arraroak eta dika. Artisauak, izan dira, Euskal Herrian berriz, 2009an, Heinekenen fabrika hori Aranotik desagertu zenetik, berriz ere garagardo euskalduna, edo bertoko garagardoa egiten hasi direnak. Zau bai dela interesgarria, eta honek bai izango digula beti ere nola Euskal Herrian vanguardiarako joera hori izan dugun beti. Hemen Euskal Herrian, Zeanurin konkretuki, agertu ziren mutiko batzuk, Kanadatik pasa, Quebeketik pasada zirela uste dut bereitako pare bat edo, berton ikusi zuten bertoko garagardoak eta zituztela, pereintzako hori nahiko harrigarria izango zena, eta orduan prozesuak eta ikasi, eta handik urte batzutara, bertoko gar izeneko enpresa sortu zuten. 80. hamarkadaren, pasan mendeko 80. hamarkadaren, azken urte haietan, 87 hortik egiko zen, neronek hartu nituen, alako garagardoak, badakizu garai baten eta nola tuzuri patxarana zegoen, garagardo euskalduna, Coca-Cola euskalduna ere bagen nuen, eta ze gauza gehiagoan iparralden eta eki eta beste garagardo asko zituzten, haiek beti ibili dira beti, baske kontu horrekin, baske izeneko dozer oso ondo saltzen delako Frantziako estatuan, eta tendentzia hori izan dute beti. Eta hemen ez zegoen, baina hori bertoko garri izan zen hori abiarazi zuen lehenengoa eta ziurrenik beste eszepzio bat dugularik bertoko izango zen baita Estatu Espainoleko lehenengo artisau garagardoa. Gero beste kontutxo bat dugu hor, askok eta askok ez diote garrantziarik egiten, baina bertoko baino lehenago bazegoen beste garagardo, Euskal Herrian bazegoen beste garagardo artisau bat. Eta ez asmatu zein zen hori,
arbela itzan haiek, bereitako nagusienak uste dut, sortutako pagoa, garagardoa. Jakinik, gerora, 2010ean edo hasi zela estatu mailan, garagardo artisauen buma, pentsa, hemen Euskal Herrian, 20 urte lehenagotik, batzegoela jendea olako kontuak eta egiten. Pena da, bertoko gaur egunean, ekonomi klaseetan eta ikasten dela beraien esperientzia oso desastrosoa izan zelako. Ze bertoko gar erdeaz esaten den bezala, exitos hiltzen. Hain izan zuten, eskaera kantitate handi bat, ezin izan zio dela urari aurre egin, eta laster batean, bankarrotan amaitu zuten, bertoko kideek, baina, ezin izan ziotelako produkzio eskaerei aurre egin. Bestela, bertoko gari izango zen, kristoren negozioa. Honarte Euskal Herriko garagardoaren historiari egin diogun errepaso txiki bat. Azkenean, beste leku askotan bezalaxe, Espainia edo Estatu Batuak adibidez, garagardoa egiten hasiko diren lehenengoak Alemaniak jatorreko imigranteak izango dira, prozesu industrialak erabiliko dira, beraz, 19. mendeko azken urteetaz eta 20. mendeko lehenengo urteetaz ari gara, gehienetxuetan ere. 20. mendeak orapilotxoa izan zela fabrika hauentzako, egon ziren mundu gerrate engatik eta Estatu Espainolean bai eta Spanish Revolution izenekoaren gatik, eta naiz eta 60. eta 70. hamarkadetan, batez ere hemen Euskal Herrian, bai Zerbezera El Norte eta Benito Kutz nahiko arrakastatsuak suertatu ziren, azkenean 80. hamarkadarako dena joan zirela pikutara, eta ia gehienak ere La Cruz del Camporen eskumenean gelditu zirela. Eta gerora badakizue, La Cruz del Campo edo Cruz Campo Heinekenek berak erosi zuela 80. hamarkadan. Eta hortik ja, Aranoko fabrikaren istea, 2009 urtean. Eta hortik aurrera, Euskal Herriko garagardo industriaren historiaren bukaera. Eta hortik aurrera, edo pixkatxo lehenagotik, bertoko garrekin, pagoarekin, eta gerora, 2010ean sortuko den artisan garagardoen bumarekin, Laugar, eta BBP, eta Gros, eta Bidasoa Brewery, eta beste asko agertuko dianak, eta ja, beste leku askotan bezala, garagardo artisagoaren fenomenoa izango dugula baita. Baina esaten nuenez, 2009tik ez da garagardo industrialik ekoizten Euskal Herrian. Beraz, Keller, Salve eta olakotxak ez dira Euskal Herrian egiten, eta Euskal Herritarrak ez diren beste kapital batzuen eskumenekoak dira. Gogoratu, Espainia mailan, 5 horiek ditugula, Hijos de Rivera, Zaragozana, Dam, Mau San Miguel, eta Heineken, eta hortaz kanpo ez dagoela beste garagardo industrialik. Beste guztiak, Cervezase Vitoria, Alcazar, ez dakit, historikoki, herri askotan egon diren fabrika horiek izenak erosten joan izan direla, eta kontsumoa edo salmentak hobetzeko erabiltzen dituzten markat direla, ez fabrika bera existitzen delako. Eta, esaten duzunez, besterik ez, eskerrik asko, txapatxo berri hau aguantatzagatik, eta beste baten egongo gara berriz. Izan utxa.
para, ardorik hoberena, ardo